Mundakatik etorri nintzen da Aramoio etorri nintzen da erosi hemen baserri bat. Da horre baserriak euken terrenoak eta basoak bai. Orduan zen gehien hauen pinue. Porque horrek euken horrek diru gehiago emoten hauen hemen Euskal Herriko salida bat esan. Nire gustatzen hau basoak, bintzat nire basoak beste batzuk bai ez, baina bueno, ikustea basoa garbi, ikusi paguek, aretxak eta beste arbola motak ez. Sobeto neuriek gustatzen hau eukitie garbi entrasak ekeinde, dakote gaina pistak eta danak einde azesokin, lana eta gero bertako aprobetxamentu norberentako etxera eguteko. Ni tantean inez bazkidea, zeratik beren filosofia ikusitxe baso zainketan, niope uruneke nire basuen eurak izan dako mantenimentuk eta etorkizunerako hola neukitia. Oinarte eukiduten lekuetan pinuek, sartu du aretxak, kastainak, leizarrak, urretxak, aproba danetako hemengoa. Da hemendik aurrera, tantaite bitxartez gureneke jarraitu, ze baso batzutan, ze sartu eta ze jarraipen euki horre basoek. Markel Ormatxea naiz, Tantaiko bazkide erabiltzailea.